Bide honetan, azalduko dizuet, zelan egiten diren zatikako funtzioen grafikoak ariketa honekin. Onda behatzi garen hori aldeko, laborren ariketako funtzionez. Zatikako funtzioak dira, beste funtzio batzuen zatiz egindako funtzio bat. Hale? Eta, beti agatuko dira, bi atal. Lehenengo atala, izango da, nun jartzen diren funtzioak, hause, hau da, hiru funtzio desberdin dauz, bat, bi, eta hiru, vale? Eta, gero, dator, funtzio bakoitzaren ze zati hartzen dugun. Eno, kasuan, hartzen da, ekisa txikinago do bardin bat deneko puntu guztiak, funtzioaren zatia da bat eta iruren artean dauzenak kenduta bat eta kenduta iru, eta irugarren funtzioa da ekisa iru baino handiago do bardin deneko puntu guztiak. Vale? Horrek esan idau, hartzen ditugula puntu guztiak. Definizio ere mua, hemen dator, zehaztuta, da, minus infinitutik batera, bat sartzen da, gero batetik irura, iru ez da sartzen, baina behian bai sartzen da iru, eta irutik infinitura. Beraz, zenbaki erreal guztiak. Erre. Hale? Horain, ingo dugun izango da. Ba, grafiko egiteko, eta funtzio zati bakoitza bere lekuan kokatu alizateko arazo barik, ingo dugu, arratzetan, vale? Markatu apur bat noraino ailegatzen den zati bakoitza. Adibidez, x txikinago do bardin bat. Bat hemen dago, dira x guzti hauek. Vale? Beraz, hemen, bataren altueran, ingo dugu marraztu puntodun marratxo bat, adirazteko horrarte bakarrik ailegatuko dela. Vale? Bigarren zatia doia, marra horretatik, irura. Batetik, irura. Beraz, iruaren gainean ere, kokatzen dugu olako marratxo bat. Holan badakigu, ametikona, zati honetan, marraztuko dugula lehenengo funtzioa, erdiko zatartean, iberdin iru funtzioa, eta geratzen lan zatian, iberdin, minizilo ekizegi, amago zati bi funtzio hori. Bale? Orduan, adeko gara. Grafikoak egiteko, funtzio bakoitzak ditu bere ezaugarriak. Adiez, lehenengo funtzioa da parabola bat. Bale? Eta goratu, parabola entzuten dugunean, errepina segituan burura. Eta errepina kalkulatzeko, minus b zati bia. Bale? Beraz, lehenengo funtzioa, i berdin, x karratu gehi bi, honen errepina kalkulatuko dugu, eta da, minus b zati bia, gogoratu, b dela, x-az bidertzen dagoena, hau da, ax karratu gehi b, x gehi c, beraz, lehenengo mailako gaiaren koefizientea, kasuetan, x solterik ez dagoenez, horre zen hau, b 0 dela, eta b 0 bada, 0 zati bi, emoten dugu 0. Beraz, honen erpina, dago x 0 danian. Orduan, egingo dugu tablo bat, lehenengo puntua, beti erpina, eta gero, erpinaren eskerraldeko puntu bat, eta eskumaldeko beste puntu bat. Hori izango zen, normalian, funtzio hori bakarrik marraztu behar badu. Kasu honetan, kriterioko barriñarekin, baina bakarrik, hartzen ditugun balioak, izan behar dira, bat edo txikinagoak. Orduan, hori buruan daukagunez denbora guztian, ba, beti, beti da, beti, ez, beti, muga. Hemen agatzen den muga. Eta ez berdin aukera dagoelako. Beko zatian ere, berdin aukera ez dagoengo, baina zati horretako funtzioa nora ailegatzen den gitzikorako, ba, bebai taulan ipintzen dugu puntu hori. Beraz, kasu guztietan, ba, zati horren mugak agertu behar dira taulan. Zati honetan dago muga bakar bat, eta da bata, vale?
0 erpina genez, hartu dugu bat eskumaldera, beste bat eskerraldera, adibidez, minus bat. Eta ordezten dugu, amen. Eta geratuko da, 0 danean emoten dau 2, bat danean emoten dau 3, eta minus bat danean ere emoten dau 3. Orduan puntuak izango dira, 0, 2, amen, hau da, 0 jartzen gara eta goruntz bi balio, bat puntuan 3, beraz, amen, bardin agertzen denez, puntu baltza marraztuko dugu, bardin espazen agertuko puntu zuria, eta minus bat 3, ba, amen. Vale? Gogoratu, moztu dugula funtzionen grafikoa batetik, x bat denen puntoterik, eta hartu dugu eskerraldeko zatia, beraz, geratuko da, holanik, eskumarunt, hau da, bata baino gehiago direzen balioak, kendu ditugunez, ez dira agertu behar, kontu zurrekin, bale? Bigarren zatian, daukagu i berdin iru, da zuzen bat, bale? Zuzen horizontal bat. Ba, zuzen horizontal bat, iru altueran, beraz, azten damen, eta segituan, ekisa, iru banen ere, iru alturatzen dago. Amen, puntu zuri epine bat nuke. Amen, bebai. Vale? Baina baltza gondenez, ba, ez da ikusten zuri hori eta baltza geratzen da. Vale? Lotuta. Ba, orain, irugarren zatia, da, iberdin, minus iru ekiz, gehi amabost, zati bi. Zuzen bat da, lehenengo mailako polinomio dalako. Vale? Zuzen bat marrasteko, nahiko ditugu, bi puntu. Orduan, muga derrigor. Kasunetan, muga da iru. Eta atu dugu beste bat handiagoa. Vale? Zati bi agertzen denez, saiatu behar da, aukeratzen ditugun balio horiek, ba, ezen boten zatikirik, bai? Zenbaki osoak izaten. Vale? Kasunetan, bostaz geratzen da. Orduan, iru danean, daukagu, minus iru bidiru, minus bederatzi, gehi amabost, 6 zati bi, iru. Eta bost danean, minus amabost gehi amabost, 0 zati bi, 0. Orduan, daukagu, amen, eta amen. Iru puntuan, baltza geratuko da, zuria egon da lehen, egontze baltza. Eta lotzen duguneaz, eta holan geratzen da. Bale? Pausu hauek jarraitzen badituzue, ziur aski ez duzue arazoik izango grafiko hauek iteko. Bideo pizka luzea izan da, baina uste merezi dagoela.